Bueno, bani Leire Lardizabal Azurmendinaz, eta bani topaguneko kidianaz, euskarazko ikusentzunezkoekin zerikusia aukien proiektutan nabil, eta komunikazioan. Ni Joan Olabarri Ugarte naiz, Euskaltzaleen topagunean denboratxoa daramagu, eta kultur programazioko proiektutan aritzen naiz, eta beraien artean ikusentzunezkoen munduan eta irudinean Gerediaga, eta Durango kasokako beste kideekin batera. Ikusi dugu azkenengoko urtietan ikusentzunezkoek nolako mugimentua dauen ikusentzunezkoen bueltan, ez? Eta horrek eragiten dago asko ez gaztiengan bakarrik, helduengan be ikusentzunezkoek nolako pisua daukien, ez? Eta orduan arrazoi horregaitzik erabaki ginen be bai guk gaztiei eskaintzen dutzeun aisialdixa be bai pixkat hortan indartzia. Eta pixkat helburua hori da horregaitik, ez? Gaztetatik euskera sortzearen aldeko zera hori bultzatzia, eta gero nolabait bidea zabaltzen laguntzia, gure eskutan da zen baliabidiekin. Irudienea azken finean kokatzen da Durango kasokaren barruan. Durango kasokak evoluzio bat bai egin dau, lehen liburu eta diska asoka izatetik, ez? Aurten ikuste dut niri gehien baite mindu dozten lema erabili dabila dala Sormenaren lurraldea. Baina azken finean helburua da euskarazko ikusentzunezkoen plaza izatea asokan bertan. Urtean bertan editatzen aurkezten dian proiektuentzako plaza da. Eta, bide ezberdinak erabiltzen ditugu, azkenean guk Euskaltzaleen topagunean ikusentzunezkoen inguruan eta proiektu ezberdina ditugu, orduan urtean zehar eta kaleratzen dian edo aurkezten dian proiektuak edo lokalizatzen joaten gara, beti kuskuxeatzen, ez? Zer mugitzen dan, zer dagoen, zer sortzen dan, azken urteetan eta ikusentzunezkoen plaza izateaz gain, nolabait ikusentzunezkoen inguruan hitz egiteko plaza edo bilakatzea bai dala helburua. Orduan, hartu eman ezberdina ditugu Euskal Herriko beste eragile batzukin, izan alda ITB, izan alda Zine Euskadi, Zinea.eus plataforma bera behai, nolabait ez soilik ikusentzunezkoak ikusteko aukera, baizik eta lanak ezagutu edo euskarako ikusentzunezkoen egoera aztertzeko plaza izan dadin. Laburbira izango litzeke, erakusleio bat horren helburua da laburmetraiak egiten ditun edozein pertsonai emutia aukera zirkuitu hortan sartzeko, ez? Ez izatea pertsona ezagunetara mugatzen den erakusleio bat, ez? Benito Ansola da jentia gidoiak aurkezten ditu, epaimai batek baloratzen ditu, eta emuten jako diru laguntza bat, 3.000 eurotakoa, gidoi hori ikusentzunezko baten bihurtzeko, ez? Orduan nolabait, maila desberdinetan eragiten da euskaraz ekoizte horren inguruan, ez? Aldi berian, aurten kameratoia azkenengoko 4 urtetan Durango Niñostian pasatu dugu Lekeitiora. Hortarako da arrazoi potente bat, ez? Zine bilerak eta guk helburu berdinak daukogu nolabait esateko, ez? Euskarazko ikusentzunezkoa bultzatzia, eta horrei dagokizon balixua emutia, ez? Azken urteetan edo konturatu gara Euskal Herriko herri ezberdinetan edo kultura eragileek, udalek edo antolatzaile ezberdinek edo ralliak antolatzen hasi diala. Egia da formatu ezberdina dituztela, batzun kasuan denbora luze bat ematen da produkzio lan hori emateko, beste batzun kasuan 24 ordutan eman behar da, baina bai ikusi dugu euskarazko ikusentzunezko amateurren plaza ezberdinak badaudela Euskal Herrian. Orduan esan gendun, lehiaketa horreitan hoberen aukeratzen da, ez? Gu guazen Euskal Herriko hoberenen arteko hoberena aukeratzera. Eta nolabait helburua da bai lan amateur horreik ez soilik gelditzia herri horretan, baizik eta Euskal Herriko plaza bat eskaintzia. Eta uste dugu asoka eta irudienea bera plaza ona dela horretarako. Lana egiten dugu, baina gozatu dugu bebaita egindeko lanaren inguruan. Eta bebaita rekonozimentu bat egiten dian lan horreiri. Guk rallietan ikusi ditugun ikusentzunezko asko, txapelak entzeko modukoa dira. Bai gidoiaren gatik, bai produkzio lanien egon dean lanaren gatik,
Eta hori, uste dugu gazte horrei jartzen da behin emozioa rali horreian, bueno, azokan leku bat eduki beharko lekela guzti horrek. Nik horra azpimarratuko naukena, gehien bat izango litzeke, nolako azkar aldatzen dien gauzak ikusentzunezkoen munduan, ez? Bai sortzerako orduan daukotzun baliabideak, bai konsumitzerako orduan, ez? Orduan baldintzak desberdina die, ez da berdina zuk monta behar izatea, ez? Montetan dotzuen leku baten handazen erremintekin edo zure etxean montabal izatea, zure ordenadoriakin eta zure baliabidiekin eta erakutsi ahal izatea nolabait zure habilidadia, ez? Eta hori bai dela importantia, nolabait bide hortatik jotzen gabitzelako, helburua ez dalako bakarrik lehiaketa soil bat antolatzea ondo pasatzeko da, gaztiei euren sormenai balixua emutea eta hori bultzatzea. Nik uste dut, nik dakot sensazioa azken urteetan beste konfidantza batekin lan egiten dugula. Konplexu batzuk gainditu ditugula, nik uste dut garai baten gainera euskera sortzeko konplexu bat, ez? Nolabait euskera sortzeak nemuten eben muga batzuk sortzen otzula, ikusi ditugu produkzioa handiak azkenen gurtietan noraino iritsi dian, muga asko apurtu dituztela, eta nik uste dut kasu horretan amateur, gazteak, edo hori sorkuntza ikusentzunezkoen inguruan zeresana dakoen sortzaile guzti horrek ere konplexu askoz gutxiagorekin lan egiten dabela. Eta gero beste alde batetik baita ezagutza gehiago dagoela, sortzeko orduan. Aurten irudienean bertan ikusi dugu, ez? Euskal Herriko historiaren inguruko dokumentalak, Euskal Ieslari errefuxiatuen inguruko errealitateak, Pasaiako badiako gertakariak, edo momentu baten harreman pertsonal da sexualen inguruko labur metraiak, bueno, nik uste dut horrek nolabait esateko dakogun hori euskeraz isladatzeko aukera sortzen dabela, eta azken urteetan oso erosoago ari garela ikusentzunezkoen munduan. Guk gure lanean ikusten ditugu nexoak sortzen joan behar garela, gure lanaren arteko sare bat, baina ikusten dugu baita Euskal Herrian eragile ugari ari diala ikusentzunezkoen inguruan, eragileak, sortzaileak, taldeak, autoekoizpenean oinarritzen dian lanak eta orduan nolabait indarmetaketa bat eman behar dela. Askotan ez proiektu bat eratu bat gauzatu, baina bai sortzen ditugun proiektuak elkar elikatuz.